Egunon Zeanuriko udal pilotalekutik emakume pilotari eguna antolatu dute bigarren aldiz. Iaz Mailabian izan ginen, arrakasta itzela izan zuen ekitaldiak eta aurten bigarrenez antolatu dute. Lehenik eta behin, 24 herritako beste hainbeste ordezkari karteltxo bana hartuta azaldu dira jende aurrean, hauetako batzuk ero pilotan jokatzen ikusiko ditugu. Egitarau betea antolatu dute, sarri banaketa bat izango da ondoren. Jarraian eskupilotan oso neskatila gazteek hartuko dute parte, 7 eta 10 urte bitarteko neskek. Gero paleta goma eskuan hartuta bi kinela ikusiko ditugu. Kinela horietan onenak direnak sailkatu egingo dira finalerako. Eta final handiarekin jarriko diote amaiera gaurko emakume pilotari egunari. Gure aldamenean Unai Iglesias dugu. Ongi etorri Unai. Berdin, egunon. Iaz Mailabian izan ginen, dena ondo ateratzen eta horregatik izango du jarraipena 2015. Bai, ikusten da Bizkaiko taldeak lan polita egiten dauzela eta emaitzak hemen ikusten diez. Zornotza, Zierbena, Zeanuri, Lemoa, Usantzolo, Sopela, Larrabetzu, Orrozko, Mailabia, Sestao, Jurreta, Elorrio, Getxo, Arteaga, Areatza, Abadiño, 50 pilotari baino gehiago atera dira kantxara, hauetako asko, gero kantxan izerdia mugitzen ikusiko ditugu. Miquel. Sí, cogéis el punto y enseguida empezarán con la serie banaqueta.
Bizkaiko Federazio. Sari banaketarekin hasiko dira Jose Manuel Fuentes, Bizkaiko Federazioko presidenteak emango ditu sariak, eta lehendabiziko saritua Alberto Rodríguez, emakumeen pilotan egindako lanagatik unai. Bai, ikusten azkeneko urteetan zelako lana egiten da ben, eta urteak aurrera pasatu ala gero eta jente gehiago dau, eta oso lan polita egiten ari dira, bai. Giro polita Zeanuriko udal pilotarekoan, arte hartuko duten neska guztien lagunak eta familia artekoak hementxe elkartu dira, eta dizpira berezia emango diote gaur hemen pasako dugun Goizari, bigarren saritua aski ezaguna. Pablo Hernán Fusto, argentinarra gaur egun balamunduak duen izarrik handiena, buruzuru lau aldiz izan da txapeldun, binaka ere makina bat titulu eskuratu ditu, eta besteak beste erakusten aritzen da, bai mutilei eta baita neskei ere. Bai, izar handia izan eztik aparte lan bikaina egiten ari da Bizkaiko Federazioan, eta ikusten danez oso gustora ari dira bai neskak eta bai mutilak bere lanarekin. Irakasten hasita edo zer irakastezake gainera Pablok, berdin frontoi luzean, frontoi motzean, trinketean, denean aritua da, eta erakusteko dago. Emakume bat orain, saria jasoko duena, Irene Ortiz. Epaile lanetan askotan ikusi izan dugu, eta gaur ere horretantxe arituko da. Bere senarrarekin batera ere ikusi izan dugu, mungi aldean batipat. Biak dira epaile. Eta semea pelotaria, Ilobak ere bai. Pelota beti bizi izan dute haien etxean. Klubak sortzen ari dira, urtero badira berriak, eta aurten getxori emango diote klub berri moduan. Gaur desfilean 24 ikusi ditugu, datorren urtean gehiago ikusteko modua izaten dugun. Bosgarren saria, neska pilotari gehien dituen eskolari. Larrabetzuko Olarreta izango da hain zuzen ere. Mugimendu handia izan da azkeneko hilabeteetan, eta gune nagusietako bat Uraxia izan da. Larrabetzukoa haren itzalean eta haren babesean beste klub askok bultzada hartu dute, baina datu hau dago, neska pilotari gehien dituen eskola Larrabetzukoa da gaur egun. Ikusten da hor emakumeak ere kriston afizio hartu dabe Larrabetzun, eta lan bikaina egiten ari dira, adin guztietako neskak batez ere eskuz dabiltza, eta oso gustora dabiz. Hurrengo sariak ere nolabaiteko lotura izango du Larrabetzurekin han inguruan sortutako lehenengo emakumeen pilota elkartea eratu baitute. Txokoan izenekoa. Modan dago emakumeen pilotarien mundua, eta urte askoan irauten duen, unenetan hartu duen indarrak. Emakumeen eskola zaharrena, Tornosobakoa. Abadinotik etorritako ordezkariren batek jaso beharko du saria. Bederatzi sari banatuko dituzte guztira. Tornosoko ordezkaria oraindik etzen etorriko. Eta orain antolatzaileei eskerrak eman nahi izan dizkiete.
Zeanuriko udalari batetik, gaurko festa handiai antolatzeko baliabide guztiak eskura jartzeagatik, eta bestalde bertako klubari, Zeanuriko joko alairi. Pelotaleku hau badute, eta hor herrisareran irekitako beste bat ere badaukate, nahi izan ezkero nahi. Bai, Zeanuriko herria frontoi oso dotorea deko zorre batez be hor sarreran dekina, eta erorrez gain deki horre eskolatan be oso frontoi dotorea deki, bai. Profesionalak ere etorri izan dira, azkeneko urteetan ona, haizean behin aialdiren bat antolatzera, baina gaur amateur mailako pelotaren festa da, eta hain zuzen ere emakumeena. Txaloak sariak jaso dituzten guztiei, Jose Manuel Fuentesen eskutik hartu dituzte Alberto Rodríguezek, Pablo Fustok, Irene Ortizek, Getxoko klubak, Larrabetzuko Olarretak, Txokoanek, Tornosolok eta Zeanuriko udalak. Jarraian, lehen dabiziko pelota partida ikusiko dugu, eta tanetan gaztetxoenen txanda izango da. Esku pelota hartuta, berehala ikusiko ditugu, Magi, Iart, Enara eta Izaro.
Leanuriko ordezkari bat izango da partido honetan. Sopelako beste bat, lau pizarra hirugarrena eta arranko diagoa laugarrena. Gazteena, Enara Gaminde izango da, 7 urtekoa. Eta zaharrenak, Izaro Blankok, 10 urte ditu. Adin Jona, pelotan hasteko, bai. Bai, gehienak 5-6 urterekin hasten dira eta pelotan hasteko adin oso ona da bai. 15 tantora jokatuko dute. Egun berezia izango da, hainbeste jenderen aurrean agian lehen da biziko aldiz. Ariko baitira, neska hauek, arauak argitzen aritu da epailea, Irene. Eta ea, zenolako ikuskizuna eskaintzen duten. Hasi da neurketa. Aztertu egin zaio pilota Iarti, atzeratu Enarak. Indartsuena adinean zaharrena, Izaro Blanko 10 urte ditu. Eta litekeena da bera agintzen saiatzea. Lehendabiziko tantoaren bila, bi bikoteak, atzera Enarak, baina eutxi Iartek. Baztertu egin zaio eta pelota ikutu ere ez du egin. Izaro Blankok, eta badirudi partida orekatua atera litekeela. Bai, ikusten da Izaro beste gortuz gehiago dekola, baina besteak txikiak izan arren abilan antzadeki bai. Bigarren tanto ere, ezker paretaren kontra lortu dute gorriek, 2 eta huts. Hirugarrenaren bila, Magi Esparta, iaia ez zirela konponduko ematen zuen, baina azkenean bai, Izaro atzeratu du pelota eta aurreneko tantoa oraintxe lortu dute urdinek. Bai, ez da izan pilata luzea, baina bikain bastartu dio bai. Txandaka ateratzen ari dira, sakea. Oraingoa Enara Gamindek bizi-bizi ateratakoa. Izarok eskatu. Etik gora jotakoa. Zentimetroetan eta kiloetan alde handia dago bi atzelarien artean. Eta nagusitasuna hor erakutsi du joarekin Izaro Blankok. Bai, ikusten da hor urte bat edo bi gehiago izateak zer nolako eragina daikon ez, eta indarraz pixkat besteek apurtu egiten doz. Magi Esparta eta Iart arakiztain dira gorriak eta urdinak berriz, Enara Gaminde eta Izaro Blanko. Bipareta egiten ahal egin du da. Enarak atzera. Izaro. Nagusitasunik ez zinen erakutsi, tanto honetan oso ondo eutxi baitio atzelari gorriak. Ikusten da materiala oso aproposa dela, ez? Aurten Bizkaiko Federazioak aldaketa asko egin dauz, eta uste dut onerako izen dela, sisteman eta araudiak aldaketa izan dau batez be jokoetara jokatzea, sakea txandakatzen egitea, eta horrek eragin handia eukideu oingo demoraldian. Materiala oso egokia, pelotan ikasteko modukoa. Bai, materialetik aparte, jokoetara jolastea eta sakea txandakatzen egitea partioak guztiz aldatzen dau, eta uste dut onerako izan dela. Sakatzaile bat egokituz gero, sakea berak hartu, eta aurkaria pelota usaitu ere ez baldin badu egiten, beste formula batzuk aurkitu behar dira, eta hala gutxienez, bikote bat bestea baino gehiago baldin bada ere, sakatzeko aukera izango du bikoteak nahiz eta tantorik eginez, eta horrek beti horrekatzeko aukera gehiago ematen du. Bai, harinako urteetan 18 bateko emaitza asko eta asko ikusten izen dugu, eta aurtengo aldaketakin horreka gehiago dago partiduetan eta partioak askoz politagoak ikusi dugu.
3 eta 2 gorriak aurretik dira. Aztertu. Eta laugarrena. Ongi ikusi du. Ahulezia nunduen Izarok. Iar Arakiztainek eta behin eta berriro baztertzen ari zaio pilota. Bai, gorriak uste oso ondo jolasten da bizela, ze urdinak indarrakin apurtzen da, baina gorri pelota bastartuten dutzi eta hor pizkatxo bat justotxo da bil. Ezkerrez orain utz egin duena aurrelari gorria izan da, 4 eta 3. Hasi berriak dira haue pelota, baina trebatzen ari direla, ez dago zalantzarik. Maila polita erakusten ari baitira. 7, 8, 9 eta 10 urteko neskatila hauek. Falta izango ote da, bai, labur geratu zaio. Sakea Enara Gaminderi. Erdi-erdiko sakea. Altzera bota du orain Enarak, berriro jokoan bera sartuko da. Ondo Iart. Indartxu. Izaro. Ezkerkada bikaina izan da orain Estar Hormatik eramandakoa. Eskaugiz jokatu orain atzelari gorriak. Bipareta erdira atera zaio. Enara, tanto. Traba pekin bat egin dio. Atzelari urdinak, eta ondo ikusten nagian zion utziko. Bai, traba pixka bat egin dutzo, baina oso ondo pelota bajatu dutzo eta ezin izan da beroan. Tanto onak ateratzen direnean biziki eskartzen dute ikusleek eta txaloako gorjo. Markagailua hemen, Zanurin ez dakit zote duten oker jarri. Bai, uste eta azkenengo tanto alderantziz jarri da bela, bai. Izaro, pelota rotuz eta atzeratuz. Zabaletik orain, Magi, Bizi, Enarak, baina atzelari gorria. Txikia da baina, ederki egiten du pilotan, eutxi eta utxi. Indar gutxiago izan arren. Utsa orain, Izaro Blanco egin du. Ikusten da Iarteko gorputz askorik ez daukola, baina oso pelotari fina da, pelotak esker eskumak oso ondo da ateratzen dau eta buen asko egiten dau. Bertako markagailuan 5 eta 4 jarri dute eta horrekin segi beharko dugu, naiz eta tanta bat gehiago egin dutela gorriek uste dugun. Izaro, ondo, zabalera, intentzioz, harrapatu gala ere Magic. Agintzen orain urdinak ari dira. Beti gora jotakoa, Izarok. Aurrari urdinaren txanda izango da orain. Bai, joera hori da partidak, ez urdinak tantu gehienetan dominatzen dabe, baina azkenean tantuan ez da horrela gertatu, baina gorriak euren lana egiten ari dira, buena eta azkenean tanto asko euren aldera eroriten dira, bai. Azkeneko tanto honetan ez dira ondo konpondu, elkarren artean Magi eta Iart, tantoa urdinentzat izan da. Baztertu, aukerakoa orain Izarorentzat. Eraman hori ere, oso seguru ari da atzekaldean. Ere bai, goiko posturan. Ederki. Gorriak pelotea parekatu nahian. Bai, tantuak oso gogorra jokatzen ari dira, bai. Gehiegi zabaldu du eta kanpora joan zaio Izarori. Orain arteko tantorik luzenetakoa amaitu berri den hauxe. Sake erdira. Enara sartuko da berriro jokoan.
Ondo baztertu dio. Eta hirugarren berdinketa daukagu. Bai, enarabe jokoan sartzen da bakotxean pelotari bizi ematen dio eta pelota asko bastartzen dauz, bai. Zeanuriko udal pilotalekuan gaude, emakume pilotarien festan eskuz ari dira jokatzen. Eska gaztetxoak. 7, 8, 9 eta 10 urtekoak dira. Aurrean gelditu zaio enarari pilota. Aukera ejada egitekoa. Iritsi egindala ere Iart. Oso gora bota du pilota. Ezkerraren bila. Iart Arakistain. Ondo. Enara Gabindek moztu. Eta tantoak horri. Ez. Sartu teman dute. Txaparen hotxa entzutea pelota honekin oso zaila da. Hor moztu duenean erantzun ona eman dio aurkariak, baina nunbait txapa jodu eta aurretik orain urdinak dira. Bai, benetan partidu gogorra eta ona jokatzen ari dira. Deken adinerako partidu oso ona jokatzen ari dira, bai. Berdinketaren bila, lortu du berdinketa. Iart Arakistainek berriro pilota Ezker Ormaren kontra jarrita. Ez dakit intendentea zein izan den, baina bai ondo orekatu duela neurketa. Zeanuriko da neska bat, bere bikotea sopelakoa. Eta aurkariak Laukiz eta Arrankudiagakoa. Ondo lagundu dio Maiek Iarti. Atzera Kupidari gabe Izarok. Eraman Iartek. Oso ona dejada. Galo zaparra da. Azkeneko tanto bukaera hori saritzeko. Tantoa benetan ona, aurrelarin urdian jokoan sartzen den bakotxan ere pelota kada guztiak intentzioarekin ematen dauz, bai. Sakatu ere ondo sakatzen ari da. Atzera Izarok. Hori eraman du atzelari urdinak. Zabal eratu. Enara. Herriro ere aurrelari urdina. Aurrean jokoa bihurritu nahian. Izarok atzera. Iart. Hori ez. Ez, behin eta berriz pelota pastartzen saiatzen da eta tanto honetan beholan lortu du tantu. Azken lau zenbakietan berdinketak ikusi ditugu. 5garrenean, 6garrenean, 7garrenean eta 8garrenean. Eraman sakea Enarak, ondo zabaldu Magic. Atzelariak ari dira. Jokoan, ondo zabaldu Izarok naita. Orain txokora. Enara, erritmo aldatu nahian, bizi-bizi jotzen baitu pilota. Gehiegi, kanpora. Bai, ikusten da Enara gazteena izan arren 7 urte bakarri, baina pelotan sartzen den bakotxean beste ritmo bat jartzen dutzu partiduari. Sakera be ikusten da segondo joaten dan eta 7 urte bakarrik izan arren pelotan dotor egiten da bai. Izaro Blanco, ederatzina. Tanto gehienak Ezker Ormaren bila joaten denean lortzen ditu atzelari gorriak. Bai, ez dakiz tanto izango ziren, baina behin eta berriz gorriak pelota bastartzera saiatzen dira eta hor tanto asko eta asko lortu da beze. Ezkerre sartu da aurrelari gorria, ozta izan da ona. Eta orain tantoa
Enara Gamindek bera lortu du 10-9. Bi eren egin dituzte urdinek. Neurketa 15 tantora da. Elkar ondo hartzea falta izan zaie azkeneko tantorretan txapa jodu, orain bai entzun dugu. Ez egindako lehen da bizikoa. 11 eta 9 aurreratu dira. Enara Gaminde eta Izaro Blanco. Etxi pelota oso ondo. Bai, atzan jarri dago, baina bikain pelota bajatu dutzu txaparen gainean eta tanto izan da. Adin honetako neskak izan arren ikusten da oso tantu politak egiten da izanak eta gehienak egindakoa dira. Galdutako pelota gutxi eta partio benetan dotorea da bai. Ez da ditxi. Bai. 11. Ez dakite bai egongoetan adi egondan, ze uste tanto agorri. Nik uste beste aldera zela, baina 11. Eraman Izarok sakea eta huts ondoren aurrelari gorriak 12 eta 11. Oso laburra, baina tanto. Mugan ibilira behin baino gehiagotan Enara falta bat egin du. Eta beste birritan oso larri bilida, baina oraingoan falta ez, tanto izan da. Eta bakarra falta zaila orain. Hortxe buka egiteko neurketa, beste aukera bat izango du Enarak. Izaro. Nahita zabaldutakoa. Iart. Huts ezkerrez. Oraindik ez da amaitu esango dute Maili Espartak eta Iart Arakiztainek. Gure aukerak baditugu. 12 eta 14, sakea Enarak. 15 oso gertu izan dute urdinek, baina ez dute lortu eta orain agian sufritzea egokituko zaie. Bai, berriz saiatuko dira gorria pilota bastartzen eta ja, begira. Bai. Saiatu eta lortu. 13 eta 14. Oraindik edo zer gertatu daiteke 13 eta 14 eta sakea gorri. Oraindik edo zer gertatu daiteke. Erdira atera du sakea. Enarak erantzun bikaina, paretaren kontra eta bukatu da. Enara Gamindek lortu du azkeneko tantoa, berdinketa asko izan ditugu. 2, 5, 6, 7, 8, 9 eta 11. Baina, titantoz. Izan baldin bada ere, garaipena Enarak eta Izarra lortu dute, baina benetan interesgarria ikusi dugun neurketa, ea datorren urtean berriro kantxan ikusteko aukera baldin badaukagu, materialeko aurrerapena egin duten jakiko dugu, baina hasteko adin honekin oso maila polita erakutsi dute laurek. Partidua oso ona eta orekatua izan dago. Sari banaketa bat ikusi dugu eta orain bestearekin hasi dira, hain zuzen ere
urtean zehar jokatutako txapelketetako irabazleei sariak emango dizkiete. Lehendabitzi gaztetxoenei eskolartekoetan trapuzko pelotarekin jokatutako txapelketetan Garazi Barrenetxea Usansolokoa, Orintze Etxezarraga du berekoa. Horiek biak ikusi ditugu. Eta gero Ainara Gaminde Laukizkoa eta Maile Esparta. Ikusi berri dugu neurketan parte hartu duten nesketako bi. Urtean zehar txapelketa jarraitu dugunok ikusten da parte hartzaile oso handia izan dela. Azkenengo urtean gora indago asko eta espero dugu urrengo urteetan be holan izatea. Infantil mailakoa Nagore Bilbao irabazi zuen Laukiztarrak eta berari ere eman diote saria. Ondoren paletakoak eta jarraian raketakoak ere emango dituzte. Eskolarteko gomazko mini tenisekoak Jone Askasibar eta Paula Romero berrizkoak. Eta honena Unai ez karela herri bat edo bi edo hiru aipatzen ari, baizik eta asko direla txapelketetan parte hartu ezezik irabazi eta lehendabiziko postuetan da ikusten ari garenak. Bai, hau oso positiboa da uste duz, elkarte askok eta askok lan bikaina egiten ari direla eta ustot politena dela elkarte berriak sortzen ari direla. Eta lehen esan dut moduen partartzai handia izan da eta hori oso positiboa Bizkaiko pelotarako. Zeanurikoak dira irudietan ikusi dituzuenak, Lur Olabarri eta Aitzea Berrio. Hemen Zeanurin argazki bat ikusi dugu, pelota eskolakoa, aurtengo argazkia, eta Ormaren kontra itxatxita dago pelotari guztien zerrenda, eta 36 zenbatu ditut. Herri txikia da Zeanuri, baina pelota eskolak martxa onna daramala, ikusi besterik ez dago. Bai, hemen Zeanurin bai nesketan eta bai mutikoak eskuz bai lan bikaina egiten ari da azkenen urteetan eta emaitzak hor dauz herriarteko umen txapelketan ere txapelketan aurrean jarraitzen dabe eta ustot lan bikaina egiten ari dira hemengo elkartean. Mallabiko Naroa Martínez, Nora Sánchez eta Miren Asumendi gomazko txapeldunak eta Maialen Landajo, Irati Artaz eta Itxaso Larrinaga Zeanuritarrak saria jaso duten beste hirurak. Gaztetxo mailako sariak adeten bigarren multzoan Mara Garzia eta Leire Etxano Jurretakoak. Jurretako elkartea da beste elkarte bat lan bikaina egiten ari direla bai eskuz eta bai palaz eta neskak honan eskolar mailako nesketan parte hartze handia daukate eta lan bikaina egiten ari dira. Herri guztiek frontoi bana badute gutxienez eta non jokatu eta non entrenatu badute bai mutilek zein neskek. Orozkoko ordezkariak Zurine Etxebarria eta Naia Ugarriza. Hauek okerezpanago gero jokatzen ikusteko aukera izango dugu. Eta hauen atzetik etorriko diren beste biak ere bai. Kinielan iragarrita daude, beraz ikusiko ditugu Amaia Mariskurrena eta Ane Diez. Ane Diez eskuz be askotan ikusita dekot, atxondoko pelota elkarteko pelotaria, pelotan eskuz oso ondo iteman eta gaur egun
pala sari da bakarrik. Hauen atzetik etorriko diren bi pilotariak aski ezagunak dira mundu txiki honetan urteak baitara matzate Itxaso Praderak eta Leire Etxanizek. Itxaso bakarrik etorri dela uste dut eta berak hartuko du bien izenean saria. Eta saria kopatxo bat edo izan beharrean. Uste saria hobea dela pala. Bestela dendera joan behar izatu dute erostera eta hala beste bat daukate etxean gorde eta nahi dutenean erabiltzeko. Bai, gaur egun sari moduan materiala ematenak bai neskari eta bai eskuskoari eta nik uste erabilgarria badala eta askoz gehiago disfrutatzen da bela. Olatza Arrizabalaga eta Ane Villanueva Grauni txapelketako ezkerpadetan txapeldun izan dira eta azpimarragarria da Gipuzkoa, Errioxa, Araba, Bizkaia, Nafarroa eta iparraldeko ordezkari guztiek jokatu eta irabaztea ez da txantxa. Badaran atzate urte asko bai Olatzek eta baianek maila honean. Lehen esan dugun moduen Leire Etxaniz eta Itxaso Pradera dira gaur egun Bizkai mailan punta-puntako pelotaria, baina nik uste dute baian eta bai Olatz beraiekin jokatzeko moduan dauzela. Maria Fuentes eta Ane Diez hauek ere Grauni txapelketan emaitza onak lortutakoak. Eta baita ondoren ikusiko ditugunak ere. Ezkerpadetan, fronterisean 22 urtez azpiko Iretz Miranda eta Jon Beneroren lana saritzeko izan da. Hortxe dituzue, sariak lortu dituzten emakume guztiak, eskuz, paletaz eta raketaz.